Lemoako gazte bat jipoitu eben zapatu goizean Zornotzan. 23 urteko gaztea larri dago Gurutzetako ospitalean, koma induzituan. Lemoako udalak alkarretaratxea antolatu eban atzo gazteari, senideari eta lagunei alkartasuna adierazteko. Eman nahi dizkiegu gaur hona hurbildu zareten guztiei. Bigarrenik, gure elkartasuna adierazi nahi diegu erasoa jasan zuen lemoztarren senide eta lagunei. Hirugarrenik, horrelako jarrera eta portaeri gure arbiurik sakonena adieratzi nahi diegu. Eta bai Lemoan, bai Euskal Herriko beste dozein tokitan lekurik ez daukadala argi utzi nahi dugu. Azkenik, tokiko erakunde gisa gorrota diskurtzuek lekurik izango ez duten Lemoa eta Zornotza bat eraikitzen jarritzeko konpromisoa berresten dugu. Eskerrik asko.